Ekaña iritsi da, iritsi da udan. Libreak izateko garaia eludan. Liburu lodiekin motxila betetan. Gaitasunen ezkuntzak hau du errezetan. Nagia asperdura maixuaren bronka, Zeinek gaindi dezake alako erronka. Ingeles ezko itzez beterika oa, Eta euskara gero tatrake hametz gaiztoak dauzkat posible otedan, han azaldu hoiza ekita peredan. da. Gurasoak esarri beldurren almazen, ekaina eltzerako iraian pentsatzen naiz dagoeneko kurtsoa akabo, baietz orain dikentzun agindu gehiago. Eldutasuna eskatu oizaigu eskolan, baina udangula sai usteko naiko lan udaleko etxeko lanta kanpin urruna. Noiz eginen aldu guzoik nahi duguna. Salou kanbrilz zein landak opor gisa ongi. Norentzat da ego kitxiringito horit. Udan sarri ara eta ona, Tarteka aspertzea ezote da ona. Eskolan lango gorra egin dugu aurten, Udan utzkaitza zu izaten. Larai, larai, umeak izaten, larai, larai, umeak izaten.